Magnesitas Navarra enpresak erditzen egin nahi duen meategi proiektuarekiko desadostasuna adierazteko eta landa eremuaren defentsan manifestazio eginen da apirilaren 22an Iruñan. Arratsaldeko 8etan aterako da Antoniuti parketik eta Sarasate pasealekuan amaituko da. Magnesitas Navarra enpresak erditzen egin nahi duen meategi proiektuarekiko desadostasuna adierazteko eta landa eremuaren defentsan, Erdiz Bizirik plataformak deituta manifestazio eginen da Iruñan apirilaren 22an. Antoniuti parketik abiatuko da arratsaldeko 8etan eta Sarasate pasealekuan amaituko da. Antolatzailek Euskal Herriko nahiz atzerriko eragile eta banakako guztiak mobilizatzera deitu dituzte. Atzo arratsaldean prentsaurrekoa eman zuten Elizondon mobilizazioaren inguruko xehetasunekin. Joan den urtarrilean iragarri genuen moduan, apirilaren 22an manifestazioa eginen dugu Iruñean. Magnesitas Navarra enpresak erditzen egin nahi duen meategi proiektuarekiko desadostasuna adierazteko. Arratsaldeko 5etan abiatuko da Antoniuti parketik eta Sarasaten amaituko da. Landa eremuaren defentsan lelopean Euskal Herriko nahiz atzerriko eragile eta banako guztiak mobilizatzera deitzen ditugu. Bertaratuko diren guztiei joaereak eraman ditzatela eskatzen diegu, ahal bezain bertze asotx egiteko. Plataformatik autobusak antolatzen gabiltza, Baztandik Iruñera joateko. Horrez gain, Euskal Herriko bertze zenbait eragile ere bertaratzeko antolatzen ari dira. Eguna hurbildu ahala, gure sare sozialetan partekatuko ditugu xehetasun guztiak. Bestalde, auzi honen inguruan azalpenak xe emateko Euskal Herrian barrena solasaldiak eskaintzen gabiltza. Datozen asteotan adibidez, Baigorrin, Lesakan, Iruñean, Oñatin eta Leitzan izanen gara. Landa eremuaren defentsan, apirilaren 22an denak Iruñera.